Morau musikaria izango da gure lehen erreportajeko protagonista nagusia. Egunsentiak alperrentzat diskoa kaleratu berri du musikari hernaniarrak eta itzaki honekin mendibuelta bat eman dugu gitarreskuan. Bigarren erreportajea egiteko Arrasaten izan gara. Bertako gaztetxean antolatzen den kultur ostegunak musika zikloa ezagutzeko. Asier eta Iagorekin bildu gara kulturekintza taldearen nondik norakoa jakiteko. Morau musikariarekin egin dut hitzordua mendi huelta bat emateko, kaleratu berri duen disko berriaz jarduteko. Egunsentiak alperrentzat izena du estudioko azken diskoak, eta bakarka kaleratzen duen lehen lan osoa da. Bere amak jasandako Alzheimer gaixotasuna ardatz hartuta, disko biluzi eta barnekoi bat kaleratu du hernaniarrak. Mendiaren lasaitasunean luz eta zabal mintzatu gara, non musika ez den izan sorasaldiko protagonista bakarra. Izen batzuk badute pasillo luze bat, diagnosiren bat, tratamenduren bat, egoera zailetarako esaldi perfekturen bat. Arratsaldean, Doni? Arratsaldean. Arratsaldean, Morau. Arratsaldean, bietara. Bueno, hemen bildu gara eta itzaki hartuta disko berri bat kaleratu duzula, Egunsentia alperrentzat izena du. Eta beste disko bat da, 7. zure musikabidean, lehenengo ere bakarkako formatoan, tablatzen zale, lehenengo diskoa, bakarka. Bai, lehenengo disko luzea bakarka, ze horre ontzan alako kantu galduak izeneko mini maxi bat edo, baina bueno, etzan izan erabat bakarka. Izan zan oso kolaboratzaile askokin, baina. Azken urteetan esan bezala bandarekin ibili zara, gero ere Bernardorekin hainbat disko egin dituzu eta zuzeneko, eta honetan esan dezakegu disko biluzi bat dela eta hainbat gauzengatik, ez? Bat tematikarengatik, ez? Gaude disko baten aurrean non badago tematika konkretu bat, disko kontzeptual bat dela esan daiteke goitik bera, eta dena abiatzen da zure amak izandako Alzheimer gaixotasunetik, ez? Hortik abiatzen da pixkat diskoaren kontzeptua eta gaixotasun horren zehar bizitako hainbat pasaizo kontatzen dira disko honetan, ez? Bai, gutxi gora bera ala da, berez bada paseo batzun kontakizuna. Ze pasiatzen hasi ginen diagnosia baino lehen, baino gero ja seitxun diagnostikatu zioten Alzheimerra, eta orduan paseo horiek jarraitu zuten, iaia bukaeraraino, eta orduan da, baino eguneroko paseo horien ere izaera eta aldatzen joan zan, eta eta bueno, urte guztioetako bilakaera da kontatzen duena kantutan. Orduan, Alzheimerra bada gaia, baino badaude nik uste dute hori bezain garrantzitsua iruditzen zait zaintzaren gaia, nola kokatzen gaituen persona gaixo bat lagundu behar izana hola, eta inork ez ematea inongo eskulibururik, eta bueno, halako nik uste dut azkenean ez bakarrik Alzheimerrakin beste gaixotasun askorekin ere kolateralak diren gaiak, ezta? Diskoan aipatzen dira Alzheimerra, aipatzen da mina, aipatzen da ambulantziak, aipatzen da gaixotasuna, hitz potoloak, hitz gogorrak, beti ere sentitzen eta bizitzen dituzunean oso gertutik. Idazteko ere, disko zaila izan da, letrak idazteko orduan ere zailtasunak izan dituzu egiteko letra boroil batzuk, behintzat esan nahi zenuna adierazteko? Bueno, izan da bilakaera bat, hor alde batetik ideiak eta jasoa dauduneko momentuan, nik uste dut horra agertzen direla pixka bat eta kantuen tonoan ere ikusten dela tamaina hartzen zoazela, ezta? Egoera berriari, gaixotasunari, harremanari, eta orduan, bueno, hor ere aldatzen da idazteko modua eta aldatzen da ere kantuak egiteko moduan neurri batean, bai?
Baina bai oso behin ideia horiek hartutakoan eta esan dako, guatzen honekin kantu bat egitera. Egia da beldur asko neukala ze tono eman, ezta? Ez nuen gehiagi forzatu nahi, ez nuen esan nahi, olako zerbait egin nahi dut. Nahi nuen utziz, azkenean niretzat bai izan da terapia lan handi bat. Eta orduan nahi nuen kontatu, baina era berean ez nuen ez dramatikoa ez dakit, ez nuen agertu nahi nire pena kontatzen, ezta? Eta orduan hor deskubritu nuen bi komiki dira, Maria eta biok, eta da Miguel Gallardok, Makoki egiten zuen marrazkilariak, bere alaba autistarekin duen harremana kontatzen duen bi komiki dira, Maria eta biok, eta hurrengoa da Mariak 20 urte bete ditu. Eta orduan, izugarria da bi komiki egiten, biak euskeraz daude, bide batez, eta orduan nola kontatzen duen ze goxo, ze gogor, ze xamur, ze gordin, dena nahastuta ze ondo kontatzen duen zer dan kasu honetan, alaba autista batekin bizitza, bai? Eta hori irakurri nuen esan, nik olako zerbait kontatu nahiko nuke, olako tono bat nahiko nuke. Ezin, gauza ez da eskutatzea ezer edo ez da esatea, ez dakit. Nik uste du kontatu behar direla gauza dian bezala, dian bezain gordin, dian bezain gogor, baino ez dut uste ere merezi duenik drama gehiago gehitzea edo tinta kargatzea justo normalean kargatzen den asuntotan. Azkenean, hainbeste urte irauten denean, gureak azkenean paseoak igual 12-13 urte izan ziren, eta berez diagnosiarekin 10 bat urte, egon ama. Eta orduan, denbora asko luzatzen da. Orduan, edo hartzen diozu, hartzen diozu kolore pixkat edo tamaina edo bestela da. Gainezka egin dit, ez dut gogoratzen, zure urte betetzeguna harrigarria da, ertizain baitut gogoan. Orain ez nago ziur, nonden gure etxea, noiz egiten duen hotza zer kantu entzuteko, abestu behar dudan bihotza. Igerilaria da, basamortuan, ondoa jotzeko, labarren bila, galtzen dira aingura guztiek txegin ostean. Aipatu dut hitz gogorrak direla bai idazteko, baina entzularentzako ere ez dira xamurrak, ez? Morau adibidez beti izan da, identifikatu izan dut nik, kantu serioak egin dituzu, baina umorea beti egon da konstante bat zure musika bidean, ez? Disko guztietan oso tipo, nola esango nuke, divertigarria zarela esango nuke, zure kontzertuak beti daude solasaldi politak eta kantuak ere badute asko orain Super Euskalduna etortze zaiburura, edo beste hainbat kantu oso divertigarria direna. Honakoan aldatzen da pixkat kontzeptua, ilundu egiten da, nahiz eta diskoa kolore asko duen, ilundu egiten da gaia, eta entzularentzako agian oso ezberdin izango da zure disko hau, ez? Bai, kurioso dana da, gertatzen ari zaidala, hitzak gogorrak izan da ere, hain gai universala da, denoi ikutzen digula zerbaitetan. Sekulatze gertatu, emanaldi baten ondoren hainbeste jende etortzea, esan ez, eskerrik asko, zorionak,
lengoan esan ziaten, bueno, iaia, esan zuten. Ez dakitzen modu nire autoestimarekin, zaite holako pelota egiten. Ez etorri zitzaidan, emakume ezagun bat, etorri zitzaidan, ontzan emanaldian, eta etorri zitzaidan esatera, jarri niola musika, jarri niola hitzak berak sentitzen zuenari. Horren esaten zu, joar, bueno. Ni sekulaz nun nahi, egia da, beti egin izan ditu kantu xamurrak eta barnerakoiak, baina normalean beti zegoen umorea hortartean. Hemen ere esango nuke umorea egon badagola, baina noski, hainbeste hain sekulaz nahi zagertu hain hauskor, ez da nolabait hain, nolabait hainbeste gauza kontatzen, hain personalak, eta orduan horrek erreparo handia ematen ziren, kriston beldurra ematen ziren nire esateko. Eta kontuatu naizela, jendeak egiten duela erantzun. Ze zuk kontatzen duzunez, zuk nolabait zabaldu duzunez heltzea, gero jendeak estimatzen dizu asko. Asko estimatzen dizu. Ze esaten dizut. Edo tokatu zaizu, edo tokatuko zaizu, edo tokatu zitzaizun, baina zaintzarena da, nik uste dut azkenean oso gai universala. Nabarren bila, inongo zeruta, galtzen dira. Musika da lehenik, baina transmisioko tresna ere dela argi dago. Bai salaketak egiteko letretan, aldarrikapenak egiteko, sentimendua kontatzeko, eta pentsarazteko ere ez. Diskoa nun kokatuko zenuke letrak? Diskoa orokorrean o letrak nun kokatuko zenuke zehazki? Nik uste dut sentiarazteko eta pentsarazteko. Nik uste dut badala nolabait, neurri batean niretzat terapia ezin dienez, era berean, nik uste dut beste jende batentzat ere terapeutikoak ere izan daitezkeela edo gustatuko litzaidake, zer espero duzu kantu hauetatik, norbaiti konsuelo pixka bat ekartzen badiote, pozik, ezta? Primeran. Eta orduan, hoxe, gero horrek aldaketak eragin ditzazke, nik uste dut baiet, nik egia da niretzat oso prozesu gogorra, baina oso prozesu irakaspenez betetako prozesu bat izan da, oso prozesua beratxa. Nik uste dut azken 10 urtetan eduki dudan gauzik nolabait esanguratsuna izan dela niretzat, importantena, eta nolabait gehien aportatu didan, ezta? Orduan, hori ere esan beharra dago. Zaintza ez da dena iluna, gogorra, eta nik uste dut hori ere nabaritzen dela kantuetan, eta kantuak egiteko moduan. Eta kantua gainera, diskoan oso kurioso da, baina idatzi bezala daude. Ideiak jaso dituen, unean, naiz eta gero igual letra garatu dudan edo kantu egin dudan berandugo, baina orden horretan dihoazte kantuak. Diagnosia kantatzen dudanean, da diagnosia eman zigutenean, handi biunetara idatzen dituen zirriborro batzukin egindako kantua orduan. Diskoan ere somatzen da nola dihoazten kantuak argitzen, ikustu dut pixka bat, bukaera arte, eta bukaeran ere daude kanturi pixka bat alaiena, poperoenak, horra agertzen da nik uste dut modu nabarmenagoan umorea, baina eska ala izan zen. Nire prozesua de pixka bat ala izan zen. Eta guzti hori jantzten, azkeneko jantzi hori jartzen, aspaldiko lagun bat, Mati marrazkilaria. Claro, bai. Behartzun ere, ez? Behartzun ere. Matinekin garbi neukan, baina ez nekin berari zer, oso proiektu berezia da. Eta orduan esan nion Matini, entzun kantu hauek eta gustatzen bazaizkik egingo jau zerbait. Eta entzun zituen eta seituen idatzi ziren esan ez baiet, egingo genuela zerbait. Ze berari ere, berak aita zaindu zuen duela urte, 3-4 urte, orduan seituen hartu zuen kantuen, eta marrazkiak ere nahiko dramatikoa dira alde hortatik, orduan bera ere asko sartu zen proiektuan, hasieratik. Eta, sekulako nolabaiteko errefurtzo esan behar du, baina azkenean bihurtzen da proiektuaren beste hankatxo bat, ezta, alde grafiko hori. Ere, diskoan bertsioa sartu duzula, esango nuke kasik zure disko guztietan badela bertsio bat, gogoratzen dut Mikel Laboarena, gogoratzen dut Balerdiren
kanta bat ere, Xabier Leterena ere, Imanolena ere, Imanolena ere hortzegoen. Honakoa, pixkat, modernizatu zara, eta, bueno, modernizatu, la marka da zeragoaz, baina kantautoretatik irten, eta itoiztalera etorri zara, Clash the Pistols izeneko kantu zoragarri horretara, diskoan ondo sartzen zela konturatu zinen, ez? Tanta gordetzen nazkatutako kaliak, hiri triste bat, atereta posik-osiz, kolektiba. Zantzan, kantu honek kasu honetan bertsioa beste batzutan egin izan dut, lauaren bertsio bat egin nahi dut, eta noa bilatzea ze kantu gustatzen zaidan, eta kasu honetan kasuetan kantuak aukeratu nauni. Orduan, izan zen, amaren azken ingresoan, esan ziguten, azkenekotan zehola, hori esan baino lehen, ospitalera zenean ordu asko pasatzera hobe duzu, aprobetxatzea eta paseatzea aurretik eta gero handik atea eta beste pixka bat paseatzea, aire pixka bat hartzeko. Eta olako paseo batean sartu zitzaidan kantu hau eta ezin izan kendu burutik, baina hortik aurrera eta esan bai. Eta izan zen premonizio bat. Ze gero etorri zian mikuak esatera etxegola zeinik eta orduan esan kantu hau horra doa. Bukaera aurre sentitzen da, arratsalde euritsuak kamaleoientzat. Bueno, diskoa kalean duzu da, aurkezpenekin hasi zara, norakoak izango dira diskoaren aurkezpenak bereziak izango dira, formatuan bakarrik arituko zara kantua jotzen, egongo dira Garaizarrateko kantak ere, nola planteatu duzu diskoaren aurkezpena? Printzipioz egingo dut, hain disko kontzeptuala izan da, oso disko narratiboa da, niretza da novela bat bezala, hainez kontatzen novela txiki bat, o ipuin luze bat. Orduan, nire idea da hasieratik bukaerara historia kontatzea. Orduan, hor ere alegin berezia egin dut eta bakizu nik habilidade handia daukadala kantu eta kantu artean hitz egiteko eta txisteak ondo moldatzen diz hortan. Orduan, pixka bat oreka bat bilatzeko eta dena tono ez dramatikoan, ez serioan, umorea badago, noski. Baina bai pixka bat dena ekarri formato hortara. Ez saiatu egoera arintzen, orduan, eta egin ditudan emanalditan ikustu funtzionatzen dela. Jendea asko hunkitzen da. Baina, ezakit. Joaten gara ikustera filmak jakinda negarra ingo dugula. Musikarekin zergaitik ezta, neurri batean. Eta orduan lehen neukan horrekin banuen beldur puska bat, eta orain hortxe gaude. Ez dakidana, imaginatu ditzen zutela taberna batetik jotzeko ostiral bat gaueko 12. Ez dakit izan daiteken lekurik aproposena, ala ez eta horretan, igual bukatuko du jotzen zaharretxetan, gaxo terminal taldeentzat, gurasoen terapia taldetan, baina primeran. Kantu hauek egingo duten bide egingo dute eta... Bueno, Andoni, zuzua zen lekurak gu jungo gara ikustera, asko gustatzen zaigu diskoa, asko gozatu dugu ere zure musika bidearekin, eta eskerrik asko gurean egoteatik eta hori, zuzenekoetan ikusten gara orain. Vale, eskerrik asko zuei. Bai.
Abia puntua 2006-2007an, orain dela badio urte batzuk. Nau fetxenaz ez, 2009-2010 hor egon zen. Batzuk hasi ginen biltzen eta bueno, ezekigun ze egingo genuen, baina bueno, zeo zer egiteko gogoa zegoen garai hartan eta bildu ginenok ideia hau planteatu eta aurrera erabaki ginen. Denboraldi hasten da iraian, amaitzen da gutxi gora maiatzien, 8 hilabeteko buelta bat, astero kontzertuak, 32 berrogei musika talde pasetan dira hemendik. Bueno, egun egokia iruditu zitzaigun, ez zagoelako arrasaten kultur eskaintzarik egun horretan. Asteburutan zentratu da zegoelako eta logistika aldetik bai mentzen zuelako gaztetxearen erabilera alde batetik eta geure lanak eta kontutan izan da iruditzen dugun egokia zela. Eta formulak ahalbidetzen du talde bakarra ordu konkretu batean, ahalbidetzen du antolakuntza aldetik eta nahiko errestasun. Gaztetxiak eta beran asanbladak beran dinamika zaukon, kulturren hasi ginenok gehienok bertan militatu izan dugu, Agakon, dala Arrasateko Gazta Asanblada Kofradia organizatua. Eta, gure ideia edo gure intentzioa zen, apur bat haratago, elkarlana bai asanbladarekin, baina apur bat, gure jakintza berezia edo beste moduan desarrollatzeko goguakin. Taldiei igual da ze talde izan, berri txarraketik Saskelera edo Bulkera, deni baldintza berdinak eskaintzen zaie. Eta da takillara etortea eta salneurria 5 eurotakoa. Hau da, bermatzen zaie minimo bat, gertatu izan dalako oso jende gutxi etortea, gastuetarako minimo bat bermatzen zaie, eskaintzen zaielo egiteko aukera eta luntz txiki bat kontzertu ostean edo lehenago jateko. Eta hori, sartzen duten jendea, biderkatu bider 5 eta hori da eramaten duena taldeak. Eta talde bakarra izan da nahiko duina izaten da. Saiatzen gare ez gelditzen musika estilo baten, ez? Pizkat danetik abarkatzen eta geografikoki bai, saiatzen gare euskal musika taldiak ekartzen, baina gero kanpotik etortzen diren musika taldiak entretan bagare jiran edo dasela hemen inguruan, saiatzen gare eurekin kontaktua ditzen eta animatzen presta egongo ziren
hemen joteko. Saiatzen gare, bermatzen bai, teknikoki minimoa, ez? Inbertsioa egin duguna hemen, izan da argietan, soinu ekipoan. Soinu ekipo potentea daukagu eta benetan ondo sonatzen da. Areto gutxi egongo dira Euskal Herrian, hemen bezala entzungo dira. Bai, egia esan beti dau, astero etortzen da jende konkretua beti dau, ez? Eta gero, segun, igual etortzen musika talde gazte bat edo gaztia mugitzen dituna, hemen ikusten dituzu gazte gehiago, edo etortzen musika talde klasiko bat, pixkat edade gehiagoko jendia, ez? Baina egia esan kulturrak lortu da publiko fidel bat uste hauetan. Bai, hasieratik da aspektu bat asko zaindu duguna eta hasiera baten jentia eduketia kostau jaku. Hau da, jentia bat orte zan ordu erdi berandu, 20 minutu berandu, eta gu betik 10 saiatzen gara ehazten. Oso gutxitan atzeratu gare, arazoren bat, arazo teknikoren bat, edo taldekideen falta dela, holako zehozer, baina saiatu gare. Horrek ze ahalbidetzen dau, datorrenak badaki 10 hasiko dela, eta kontzertuak irauten duena. Egon dira, inkluso 2 orduko kontzertuak ere egon dira, baina baki 10 hasita, 11:30 bukatuta dagoela kontzertua, eta 12:00 ohean dagoela datorrena. Orduan horrek ahalbidetzen dago, astian zier, jentea animatzea. Eta lehen larrik esan dagoen moduen, ditugu ja talde, oinarrizko talde bat, nun betik ostegunero etorten dan, igual jake ze musika estilo dan, edo hori. Saiatzen gare nivel hori taldearen nivela minimo bat izatea, edo bentsat zehozer eskaintzeko daukan taldeak ekartzea, eta puntualitateekin batera lortu duguna da habitualen edo ohikuen talde txiki bat. Kontzertu ez aparte, egin izan ditugu antzerki saioak, dokumental eta pelikula erakustaldiak, ez gaztetxean bertan, agian udaletxeekin elkarlanean eta Amai Antzokian eta bai kulturaten, eta noizidan behin antzerkiak ere egiten ditugu. Zailagoa da, ez da gu kontrolatzen dugun anbitoa, gehien bat programatzerako orduan, eta egokitzea antzerki jakin bat gure espaziora betik zailtasun bat dauko, ez? Eta gehien bat rock and rollean zelan mugitu garan, azkenean hortara tendentzen dugu. Gure intentzioa eta nahia gauza desberdinak egitea da, baina batzutan errezenera joaten zara. Azkenako urtean gazte jendia hasi da langokuakin, horrek ahalbideten dau, hasieratik egon garenok apur bat deskantzu, bentsat ez egotia etorri behar hori, ez? Azkenien urritik maiatzere izaten da, ostegunero, oso ostegun gutxi kale egiten dugu, orduan urteko dinamika nahiko potentia da. Betik daukagu intentzioa ostegunetako kontzertu hauetaz aparte, beste ekintza batzuk egiteko, eta egin izan ditugu, asteburutan kontzerturen bat, ekipoa ordaintzeko, eta
Amaia Antzokian Ruper egin genuen, eta, bueno, gauzatxuak, eta gure interesata nahia da hortik fatia. Baina, bueno, azkenien gertatzen dena bai, egunerokotasunak eruate zaitxula, betiko osteguna betetzera, hilabete guztia betetzera eta kontzertuak etaratzera, ez? Eta igual bai limitatu gara hortara, hein handi batian, baina intentzioa behintzat hortik haratago jatia da.